Langabeziaren datuak ezagutu ditugu gaur, igo egin dugu Euskal Herrian, Nafarroan izan ezik, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan, Nafarroan apur bat behera egin du. Espainiako estatuan diotenez enplegua suntsitu ezten lehenengo hilabete honetan zer esan nahi duenek konjunturala da, sarritan askotan esaten dugu, ez da, hilabetekoa izin zaiola begiratu. Niok garrantzia handirik emango, datu horiekin ikustot, entzuleak batez bena astu egiten ditugula, ez da? Hilabete batean gora bestean atzera, egoera strukturala Espainia mailan oso txarra da, hemen apurka gero eta txarrago izaten ari da, naiz eta egoera konjunturalean, azken hilabeteotan apur bat egon kortu egin dan, bai Espainia eta bai hemen. Baina hori aldatu leike, igual 3 hilabete onak ditugu, eta beste gero 3 hilabete txarrak, ez? Egoera strukturala esan duzu hemen gero eta okerragoa dela? Bai, langabezia kontutan hartuta bat ez be langabezia. Eta okertu egingo dela uste duzu? Ez, orain arte okertzen junda, eta hori hobetzen ez den bitartean, berez, moduen naturalean langabezia oso altu danian, egoera estrukturala gero eta txarrago bihurtzen da. Eta ikusita bebai inbertsioarekin urte hauetan gertatu da, eta inbertsio hori ez dala berpisten, eta hori buelta ematen ez dautxogon bitartean, oso zaila da hortik ateratzea. Gero kontutan hartu behar dugu nazioarte mailan, mendebalde osoan zer gertatzen den hori gure erosleen bilakaerarekin. Beste kontu bat, Mario Fernández entzun izan genuen atzo Euskal Telebistako bigarren katean, eta guk joan den astean hitz egin genuen kontu baten inguruan, kanpoko kapitalaren sarreraren inguruan, eta berak defendatu egin zuen, baina esan zuen Euskal Herriak prozesu horren buru egin behar duela baldintzak ezartzeko. Zer ditu zaizu, berak esandako hori eta berak esandako beste batzuk Kutxabanken inguruan? Bueno, a ber, bere planteamentua kualitatikoki apur bat diferentea esan da. Ja ez da oin 2 urte edo 3 urte planteatzen zana. Nahi dugu kanpoko kapitala, ze hau banko handi bat izan behar da, orain azalpena aldatu da, modu nabarmenean. Orain ja ez da horrelako azalpenik emoten, ez da defenditzen hori ona danik, eske legeak derrigortzen gaitu. Gutxi gora bera, gutxi gora ez etengabe esaten da, jarretzen dan argumento hori mai gainean. Guk uste dugu ez ala hola. Baina hor, bi gai ditugu. Bata da teknikoa eta bestea gorosue politiko edo instituzionala. Kontua da, egoera horreli aurre egiteko irtenbide tekniko asko daude. Asko daude, dinamika horretan sartu harik. Baina, egia esan, gu ekaizendarren aztertuta ditugu irtenbide batzuk, ez? Baina zalantzetan gauz, publikoak egin behar ditugu nola, ez? Zergatik, ikusita urte hauetan jarraitu dan dinamika, aukera berri bat mai gainean jarri dan momentu bakoitzean, mugimenduak sortu dire, eta ez Espainian eta ez Europan, bideoiek oztopatzeko. Zergatik, badagolako, helburu konkretu bat, ez Espainian ez Europan, beraz Euskal Herrian. Esan ditzagun persona batzuen aldetik, bideoiek oztopatzeko, hasieratik helburu bat dagolako, beste inversore batzuk sartzeko, eta helburua hori dalako. Orduan, estrategikoki, ziurazki, aldaketa instituzional bat ez badago Kutxabanken, ez dago irtenbiderik, baina ez irtenbide aukera teknikoak ez dago delako, ez dagolako borandaterik, eta ezinezkoa da aukera tekniko horiek aurrera ateratzea daukogun ordezkaritzarekin. Ezin da irtenbide tekniko bat landu Banko de Espainiarekin, Espainiako gobernuarekin edo norekin, zuk benetan ez baduzu zure egitura defenditu. Hori gertatzen da hemen eta edo zein kasutan. Ez dago irtenbiderik esaten dezunean, zer esan nahi du? Zein da etorkizuna? Bueno, etorkizuna izan beharko litzake gure ustez instituzionalki gauzak aldatzea Kutxabanken. Eta argi eta garbi ustea ez bakarrik borondate politikoekin, ez bakarrik adierazpen publikoetan, eta izendatzen diren personetan, argi eta garbi Kutxabank defenditzeko borondate bat. Eta hori ez dago. Baina ez dago irtenbiderik esaten duzunean, zer da irtenbiderik eza horren etorkizuna? Ez, azkenian sartuko garela dinamika horretan, personak ez badira aldatzen, nola baita zen da. Zerbait erantzen nahi? Tresnak egon badaude, baina tresna horiek martxan ipinteko borondate politikoa behar da. Hori da lehenengo osagaia.
eta ikusten da, eskumenak baditugu, kontzertu ekonomiko badaukagu, sare instituzionalak, zare enpresako sareak daukagu, hezkuntza mailan oso inoiz, Ibartzek askotan aipatzen zuen, inoiz izan dugun hezkuntza mailarik altuna dugu, baina ez badago borondaterik, ze hor ekartzen du Bilbora, zergatik egon zan atzo Bilbon, zergatik PPk ekarri zuen atzo Bilbora Legarda anderea. Esateko hemen zuek hobeto egin dituzue gauzak eta inbertsioa egongo da. Horren gauza kasualitatez ez dira gertatzen. Niri eman zidan susmoa izan zen, bueno, zuek katalanak ez bezala, zuek txintxo portatu, jarraitu ematen eta gu dirua ekarriko dugu, eta zuek hori da ez litzateke izan behar. Eta herri honek behar du erabakitzeko eskubidean oinarritutako prozesu instituzional berri bat. Eukiteko tresnak eta duen tresnak martxan ipini ahal izateko. Nik hori argi daukat. Bai, kasu honetan ez da tresnen kontua, Nik zen dut, beste goza bat oso diferentea, Eta oso argi izan da gainera. Tresnak nahiko eta oso beran dire, egiteko nahi duguna. Baina elkarrezketa berdin hortan, nik ulertu nuen administrazio kontseilu horren osaera aldatzea oso komplikatua zala momentu honetan, eta are gehiago, Mario Fernández berantzunan esanez, Bizkaiaren pisua erlatiboki txikia zala, oraindik ere beste kutxekin konparatuta, eta hori aldatzeko borondate gehiegi etzego, osea, konposizioa bera, epe labur batean. Ez dakit, niri eskapatze zaite zure hausnarketa maila teknikoa, baina maila politikoan osaera hori aldatzea, horren urtean hauteskundea daude, kutxetan, oinarrezko kutxetan ordezkaritza aldatuko dela pentsatzen dut, baina ikusita lurralde bakoitza dukan pisua eta orain arte lurralde bakoitzen gertatu dena, ez dakit osaera asko aldatuko litzak. Ez, baina nik uste hori baino oinarrizkoagoa dela planteamendua. Alegia, borondaterik ez dago, baina ez dago borondaterik ez delako ikusten estrategikoki horren beharrik. Eta hori oso grabea da. Ez ikuste ez baterako ez kutxaren kontua, izan da banka nazional baten beharra. Ez ikustea politikoki horren beharra, eta ez borrokatzea hori. Hor dago koska. Eta hori argi ez balin badaukagu, noragoaz. Ze isiltasun sakon, utzi dezuen. Nik uste hori gizartean oso, nik uste konzeptu horiek oso sustraite dago, gizartean, enpresetan, gure egitura sozial eta ekonomiko guztian. Eta hain zuzen horrezagatik egiten ari dena. Hau da, izkutuan jokatu, nolabait, eta argumento moduan erabili ez dago beste biderik. Arauak derrigortzen gaitu, gezurra da. Baina ere gezurra da. Gezurra da. Baina erabiltzen ari da, eta hori estrategikoki oso ondo pentsatu da, 3 urte hauetan, hasierako helburua nolabait izkutatu izateko eta koste politiko hori ez jasotzeko. Ander Iturriotz, eskerrik asko, gaur-gauean ere gurekin izateagatik, zelai Nikolas, mil esker zuri ere hemen izateagatik, Felix Xarreta, mil esker. Bereziki eskerrak, karnabaletan etorri zialako, eta Adrian Zelai, eskerrik asko gurekin izateagatik. Jaun Andreok, eskerrik asko beste aste arte gau bat ez gurekin izateagatik, azpimarra bihar itzuliko da, badakizue ordutegi aldatu dugu, orain arratsaldeko 6ak 5 gutxitan hasiten da azpimarra arratsaletan, eta arratsaldeko 7ak eta 10 arte edo egongo gara zuekin, beraz badugu zer eta nola azpimarratu, zuen zain izango gara.